guztion babesa. Handiko naino konpartitu da postristura interesa, urte hauetan emandakoa eskertzen ez da erreza, maite zaituzte dan galdetuta erantzuna da baietza. Zuen bizitzan zati izatea izan da nere ametsa. Nire bihotzeko alaitasun ta poztasun handienak, denbora luzez hemen barruan maite izan zaretenak, ordu minutu egun da urte zuekin pasa direnak, zuek zarete nire lagunta adiskide.